eta pertsona trampa beran daude. Ez gara etorri argazkiak ateratzera. Ikastaro guztiak saltatu genituen. Orain ez dago artelanik gela ilunean. Txakurrentzako janari poltsak baditu ordea. Bakoitzak bere espiritua eta egoa alduen bezala elikatzen ditu. Zertarako bestela iristen da opalaua. Usteko oro jakile arroak nola deseustu ikasteraz gain. Estela gaua gogoran aztera. Gogoran aztera. Beldurraren izena. Gogoran aztera. Gogoran aztera. Gogoran aztera. Errepidean txikitutako tritua, egia galdu duen katua, ohitua izan den zakurra baizik. Logelak, kordelekuak, astozko jauregiak eta zure ilunak eta lerro Anaitasunari oraindik beldurra dio desfilean. Bulego, biltegi, abiloi, idazkaritza, ikasgela, denda eta gainontzeko eremu esituetara, gure hatxa eta itzerdiz, eta keinuz, eta begiradez, eta zikaltasunez ere tarteka, eta ez jakintasunez inoen zein izin egonez, eta inertzia amankomun, nekagarri, narragadiaz, gure mugimenduak egoaditzera, prostituzioari, maitasunari, baina zilegitasun gehiago emanez, konbentzioi, ausardiari baino, legei, zuzenbideari baino, komunikazioa bezala da, komunikazioaren garaian, ibiltzea ez da urratsak ematea. Sedate me, one more time. Morfina injektatzen duzu egunero nigan, baina ezin nigan txertatu harriduraren hazia. Sustituzioa indarrein akarronen
kenduran biluzik esnatzen naiz gaurkoan berriro.
zer